Kaixo bideo berri honetara, aurreko bideoan azaldu dugu zelan kalkulatzen den matrize baten eina, eta, bueno, egingo dugu berdin-berdina, baina beste matrize batekin ikusteko zelan agertu daitezken eina mota ezberdinak. Esan bezala, lortu behar duguna da, hemen zeroak lortzea, horretarako jolastuko dugu hemen agertzen diren lerro ezberdinekin, hone dituko diogu F1, honi F2 eta honi F3, eta joango gara matrizearen transformazioak egiten, eta transformazio horietan eina mantenduko denez, bukarako matrizean bilatuko dugu zein den gure hasierako matrizearen eina, berdina izango delako. Beraz, lehenengo transformazioa egiteko gure helburua da hau 0 bihurtzea eta hau 0 bihurtzea. Eta jokatu dezakegu bakarrik lehenengo lerroarekin fijatzen bagara hau bider bi egiten badugu eta lehenengoa egiten badugu hau 0 bihurtuko da. Eta modu berdinean hau bider bi egiten badugu eta lehenengoa kendu, baita ere 0 izango da. Kalkulu guztiak egin eta gero, hau dira transformazioak, hau bezalako matrizea lortuko genuke. Eta ikusten dugunez ja, hemen 0 eta 0 lortu dugu. Orain gure helburua da 0 bat lortzea. Eta aurreko bidean komentatu dugun bezala, orain bakarrik F3 prima lortzeko bakarrik jolastu esaket honekin eta honekin deitzen direla. F2 prima eta F3 prima. Hauekin jolastu behar dut, hau 0 egiteko fijatzen gara hau da bat eta hau minus bat, haien arteko batuk eta egiten badugu, bat minus bat, izango da 0. Beraz, bien arteko batuk eta iterakoan, transformazioa berriarekin, gogoratu bigarren transformazionetan lehenengo eta bigarren lerroak berdin mantentzen direla, eta bakarrik hirugarren aldatzen dela, eta kalkulak egin eta gero hau bezalako matrizea lortzen dugu. Lortu dugu gure helburua, lortu dugu hauek hirurak 0 izatea. Baina, hemen 0 bat ere bai agertu zaigu. Eta garrantzi dauka zergaitik. Behin lortu dugunean, hemengo hiru 0ak, joango gara eina kalkulatzera. Eta eina kalkulatzeko behiratu behar dugu, ea lerro edo zutaberen bat nuloa den, edo eskasu honetan badaukagu guztiz nuloa den lerro bat. Beraz, ezinezkoa izango da gure hasierako matrizearen eina 3 izatea. Hori bakarrik gertatzen da, ez dagoenean ez lerro nulorik, ez zutabe nulorik. Kasu honetan, lerro nulo bat daukagunez, eina txikiago izango da. Zenbat? Kalkulatu behar dugu, ikusi behar dugu, zenbat dauzkagun, ez nuloak ez direnak. Kasu honetan, 2. Beraz, B matrizearen eina izango da 2. Zergaitik, existitzen direlako 2 lerro eta haien elementuak guztiak ez nuloak ez direnak. Bai? Beraz, aurreko bideoan ikusi dugu adibide bat zeinetan eina 3 den, honetan ikusi dugu adibide bat zeinetan eina 2 den, eta oraintxe bertan egingo dugu adibide bat zeinetan eina 1 izango den. 0 ezinezkoa da izatea, bale? 0 izateko elementu guztiak nuloak izan beharko litzatezke. Kasu honetan C matrizea daukagu, eta kalkulatu behar dugu honen eina. Hau da lehenengo lerroa, bigarren lerroa eta hirugarren lerroa. Eta egiten dugu transformazioa. Gogoratu gure helburua dela, hemen lehenengo pausuan hemen 0ak lortzea, eta hurrengo pausuan hemen 0a lortzea. Horretarako fijatzen bagara, zenbaki eta zenbaki hau, bat eta minus bat, batzen badugu bi hauek, ja, lortuko dugu hemengoa 0 izatea. Beraz, F2 prima, lehenengo transformazio izango da hau gehi goikoa. F3 daukagu hemen 2 eta hemen bat. Orduan egin behar duguna da hau ken bi aldiz lehenengoa, eta hau dira gertatzen zaizkigun zenbakiak. Kalkuluak egiterakoan, hau gertzen zaigu, pausu bakar batean lortu dugu hauek 0ak izatea, beraz gure lanarekin bukatu dugu. Jakiteko zein den eina begiratu behar dugu, zenbat lerro edo zutabe dauden guztiz nuloak ez direnak. Hemen ikusten dugu, hau guztiz nuloa dela, eta hemen daukagula bat ez dena guztiz nuloa. Beraz esango dugu, eina C berdin bat izango dela. Aurrekoan ikusi dugu matrize bat zeinaren eina 2 dela, aurreko bideo batean 3, eta kasu honetan bakarra gertatzen zaigu, beraz, eina izango da 1.